Sei bertsulariek hamarreko tipian kantatuko dute, iruna bertsu, eta hasteko hurbildu Odei eta Bixente. Odei eta Bixente bi anaia zizte. Tipitatik zien burrasuekin pastoralen ikustera diteko usaia ukanduzue. Gaur, Odei, ez duzu gehiago bat huts egiten al. Bixente, ez duzu gehiago bat ikusten al. Odei hasita, iruna bertsu hamarreko tipian. Odei eta Bixente bi anaia dira eta tipitatik beren aitamekin pastoralen ikustera diteko usaia ukandute. Gaur, Odeiek ez du bat huts egiten ahal eta Bixentek ez du gehiago bat ikusten ahal. Odei hasita, iruna bertsu hamarreko tipian. Atxiki zoitura zar, luze eta zabala, pastorala ikusi nahi dut berehala. Gora siberua eta gora pastorala, ez alduzu ulertu behar den bezala. Aita bezalakoa izan nahi dudala, aita bezalakoa izan nahi dudala. Pastoralat heldu zen, lehen mila zango, ta besta bazen ere, besta bazen jango. Muskuli edo maule, hainbeste igaro, baina zahkitua da hori zeharo. Orain siberutajik ere ez dago, orain siberutajik ere ez dago. Pastoralari musu, laudorio amen, zuantzan azkatuta zaitugu nabarmen. Baina itzulitxo bat egizu bederen, bertan siberutarrik ez dagola omen. Gu joaten ez bagira ez dira egonen, gu joaten ez bagira ez dira egonen. Egitmoan badira, nahdatu bezala, honek sentiarazten daut eni umela. Makilean lujan jo eginez ojela, jakintzazu haiekin aspertzen izela. Makilarekin ejem egin dezatela, makilarekin ejem egin dezatela. Izatez da arroa, itxuraz umila, izatez inozoa, itxuraz abila. Anaia asko zobe, zeundeke isila,
Ta ez baduzu joan nahi makil kolpen bila, zuk probatuko duzu aitaren makila. Zuk probatuko duzu aitaren makila. Ez dut ezautzen ere, ez baten izena, baina ejanen dizut handuten problema. Hiru oren deuskabe hori baita dena, iguzkia izerdiz hau jartzen duena, araurkitua dut regima honena, araurkitua dut regima honena.